Kaixo, bideo honetan deribatzeko era berezi bat ikasiko dugu, deribazio logaritmikoa. Hau erabiltzen da daukagunean funtzio bat beste funtzio bat. Hau da, ikusi dugu isa berriru nola deribatzen den. Ikusi dugu hiru berriza nola deribatzen den. Orain ikusiko duguna da isa ber isa, baina, isaren funtzio bat ber isaren funtzio bat nola deribatzen den. Adibide hau egingo dugu, I berdin isa ber sinu isa. Lehenengo gauza egin behar duguna da, logaritmoak hartu berdintzaren bi aldeetan. Hau da, lni berdin ln isa ber sinu isa. Lehenengo logaritmoak hartu bi aldeetan. Bigarrena, logaritmoen propietateak erabiliz, sinu isa hau berantz jaisten da. Gogoratu, geneukanean logaritmo A ber B da berdin B lna. Hau ez da deribatu bat, hau da logaritmoen propietatea. Beraz, geratuko zaigu lni dagoen bezala. Berdin sinu isa bider ln isa. Eta orain bai deribatzera joango gara, deribatzen hasiko gara, bi aldeak. Logaritmo nepertar irena. Logaritmo nepertara deribatua da, B-an I daukaguna eta goian bere deribatua. Kontutan izan, I isaren funtzioa dela, beraz bere deribatua ez da bat, ez dakigu zer den, da I lehena. Logaritmoaren deribatua izango da, I lehena zati I. Berdin. Eta beste alde honetan daukagu biderketa bat, gogoratu biderketen formula zen, lehenengoa deribatuta, sinuren deribatua kosinu. Bider bigarna dagoen bezala. Gehi lehenengoa dagoen bezala, sinu, bider bigarnaren deribatua. Eta lnren deribatua, ln isarena da bat zati isa. Eta orain ja, egingo duguna da, guk zer nahi genuen, I lehena kalkulatu, iren deribatua. Hemendik iren deribatua askatzen baldin badugu, hemen beko I hau joaten da guztiari biderkatzera, hau da, geratuko zaigu, I lehena berdin, kosinu isa, ln isa. Gehi sinu isa bider bat zati isa, hau ipini dezakegu sinu isa zati isa, eta guztia bider I, eta hemen ja deribatuta daukagu, baina, ipiniko dugu iren ordez, bere balioa, hasierako balio hau, isa bider sinu isa. Hau da, geratuko zaigu azkenean, I lehena berdin, kosinu isa bider ln isa, gehi ipiniko dut horrela, sinu isa zati isa, bider I, zela gure funtzioa, isa bider sinu isa. Eta orain bai, hemen ja deribatuta daukagu. Batzuetan, pixkat zailagoa geratzen da, hemen oso errazamen ln isa geratu zaigulako, eta bar. Baina beti logaritmoaren deribatua jakinik dela B-an funtzioa eta goian bere deribatua, nahiko erraz irtetzen da. Eta honekin ja, deribatu mota guztiak ikusi ditugu. Eskerrik asko arretagatik. Ondo segi, asko ikasi, aio!